Bueno, erretenak dokumentala proiektu interesgarria iruditu zait, ez dutelako uste belaunaldiari buruzko eztabaida eman denik bere horretan gure belaunaldian eta gure dituzten inguruan, eta iruditu zait ondo, bueno, izan daitekela abia puntu emankor bat eztabaida batzuetarako eta horra begirako proiektuetarako ere bai. Estetikoki iruditu zait oso lan fina dela eta ez da oso dotore, orduan zorion du nahi dituzke egiak. Aurrekoari lotu zesan detela ez dugula sunartu gure belaunaldearen belaunaldiari buruz, ba, nahiko garbi geratzen da izlare gaienek esan dute ez dutela bere inguru ikusten belaunaldi baten parte du. Eta nik uste gehiago dela belaunaldi baten parte sentitzea, baina hori da ez dezula askotan planteatu ea zu zure belaunaldiarekin ze harreman daukasun ea askotan, ba, bueno, zuk zure gehiago funtzatzen dugu edo herrika edo bueno, beste modu baten. Bestalde, esamen hona da, ez aitena gustatu edo ez aitena gokia iruditu, da zazpi islarietatik, bost, bueno, zazpi islarien banaketa lehia bost izan eta bi emakume, ez aitena iruditzen realidadearekin gainera zelkusi daukanik, ez aitena iruditzen gure belaunaldian prezeski gizonek emakume baino gehiago indutenik edo gizonek emakume baino presentzia, bueno, bak egun oski presentzia lortzeko asko lortu dala gizonentzat, baina bai iruditzen zait egon diala emakume asko zuen importanteak gure belaunaldian edo daudela lan asko dutenak. Eta orduan, ba hori, horretaz gain ez, beti, niretzako beti egon da parekotasun bat kopuruen artean, ba gainera kasu horretan gare gehiago egoera izan da. Adibidez, ba baina esan solak aipatzen duan ean literatura buenista aurreko belaunaldiaren literatura buenista goaren aurrean horren kontrako literatura bat edo beste motatuko literatura sorrotza bat induten irudiazleak batzen ditu eta irudiazleak emakumea dira Ider Rodriguez, ez da ez izan demoran aldetik kanbelan aldikoa, baina bueno, bai daka gaur gertutasun bat, Ider Rodriguez, Ausua Polaza eta Iratxe Esnaola. Amaitzeko esango nuke esan dut hau izan daitekela lurre mankorra izan daitekela, ez da bidaue, baina agian pixka falta bat edatena da konkretutasun pixka gehiago, ez asko zoi uste ditzen bia dagula gure belaunaldiak Euskal Herrian laro gehi garrun hamarkadan jaiotakoen belaunaldien arazo zehatz batzuen eta gora zehatz batzuen kontuaz eta ezein beste, ba, beste abstraktuak izan daitezen gauza batzu, ba, legia belaunaldi honi lepuretu zaiola ez izatea dan emanda jaso izana eta abar zeitin duditzen betetzen denik asko gurean beste baldintza batzuk egon dialako geopolitikoak. Eta adibidez Joken Azpiazuk aipatzen duen eldotik ez, gure belaunaldiak bai izan duela kartzelaldi masibo bat oso gaztetan da horrek eragina duka kulturokentzan da beste aspektu askotan, darduan ikustet hortik abiatuta hasieneko ginatekela. Eta baita Andoni Lauriagak ere esaten du ez, gure belaunaldiak inbatean ez duela portu aurreko belaunaldiarekin gauz asko jarritu dituela. Eta bueno, ba, ikustia gehiago ze dinamika eta ze eredu jarritu dituen eta ze eduiei ze akatz edo ze arrakala dituzten. Eta hori eta, bueno, espero dut, ba, hori belaunaldiarena planteatuta kasu zehatzetan usteet eman korrezen daitekela, eta bueno, hori izango lezatekaren nire ustez bidea jarritu beharko lehiz dutekena. Eta, hoxe, gero arte.